Ai, Ander, txiko, ja badara magu hemen egun batzuk, Ni ja zaborrarekin ez dut nahiko, Bakizu zer ikusi dudan interneten? Txakurra baldin baduzu atera zaitezkela. Baina guk ez dugu txakurrik, Ander. Eta ez zait ongi iruditzen txakurrak esplotatzea eta auzokideari berea eskatzea. Orduan, gaizki iruditzen ez bazaizu, pentsatu dut opari bat egingo dizudala. Zer iruditzen zaizu txakur bat oparitzen badizut, Ander? Ongi ez da? Baina ez da bakarrik karantuena, ez da bakarrik egun hauetarako. Osea, nik oparitzen badizut txakur bat, orduan izan beharko duzu betirako, bale? Badakizu badagoela jendea txakurrak hortik kaletik uzten. Hori ezeketenean oraindik paseatzearena. Bestela ez dituzten utziko. Abandonatu dituzte txakurrak, Ander, madre mia, hori ez dago ongi, Ander? Nik oparitzen badizut txakurrak, gero zaindu beharko duzu beti. Ados? Ziur zaude? Ez duzu gasolindegi batean utziko? Oporretara joaten zarenean, udan? Oporretara joan ahal bagara udan? Porque hau da munduko kontu bat, Lo único ez dakiguna da, Groenlandian? Begiratu behar dugu, eta hurrengo egunerako, biharko jendeari esan behar diogu Groenlandian zer gertatzen ari den. Zenila ere, keskatzen hasia naiz. Bale? Orduan, oparituko dizut txakurra? Ados? Perfecto. Pues venga. Bano. Ari naiz, birikak zabaltzen. Eski, egin nahiko nuke dena fina, aprobetxatzen dena grabatzen ari zari da. Eski, Ander, igual gero, azkenean hemen egin beharko dugu pelikula bat, Ander, zu eta biok, Almodaber. Bueno, badaude Euskal Herrian ere zuzendari oso onak, pentsatuko dut nola deitzen dizudan hemendik aurrera, bale? Venga, bale, bale, barkatu, bale? Sabadika. Namaste, queridos amigos. No, ez, barkatu, eske batzutan. Eske nagoen esan beste egun Anderrekin bakarrik janago pixka bat txoratuta. Igual gaur ja, 6 egun dara magula hemen serie bat eta pelikula bat ikusi gabe, ja Ander gaur, igual ikusi beharko genuke pelikula bat o serie bat, o 6 egun, o 4 egun, o zenbat egun dara magu hemen Ander. Bale, eske berak ez du bakarrik esaten du coronavirus. Osa, ez du besterik esaten. Bale, pues oparituko dizut txakurra, Ander, bale? Eta horrela joango nez nizure txakurra paseatzera. Bale? Perfecto. Venga, pues. Ba. Ui, haundi egia. Txakur txikia egingo dut, bale? Horrela gutxi jango dut. Txakurra, txiki-tiki. Ingo izut txakur tekinez. Bale? Eta oparituko dizut. Ezin dira txakurrak ibili gerrikori gabe, hasik egin beharko diogu gerriko bat, Ai, de pintxos, Ander! Egingo diogu gerriko bat de pintxos, Ander! Baina kanpotik pintxos, Barrutik pintxos ez, Kanpotik pintxos, Madre mia, jarri zaizu aurpegi bat! A ber, Ander, mesedez, A ber ez dizudan oparitzen. Zaindu behar duzu eta eman behar diozu, jateko eman behar diozu. Armakizuna da, Zer eman behar diozu jateko
Ez esan, bakarrik esaten baduzu koronavirus, ez esan. Jendeak asma dezala. Zer eman behar diogu txakurrari jateko? Pienso. Vale. Venga, aldatuko dut pixka bat planua ez izateko hain aspergarria, baina ez pentsa, Ostras. Ai, eskularruak! Ander, eskularruak! Zu bezala! Oh my god! Hori da inglesez, Ez que nik hitz egiten dut inglesez ere. You know my friend, everything, because I am influencer. Oraindik ez, baina todo sean dara. Egingo naiz influencer Instagramen, jarraitu behar nauzue Instagramen, bale? Pantxikalamour Instagram, Pantxikalamour Facebooken. Eta orain, Amaika Telebistan. Saiatuko gara hau saltzen Amaika Telebistakoei daukatela panoja, bale? Hande, venga. Argia joan da. Magia! Bira. Perfecto. Orain prestatu behar diogu korreika bat, Ander. Bale? Hau ezin dugu atera txakurra korreari gabe, bale, Ander? Mesedez. Bale? Bestela bronka. Bueno, Ander, gauza bat esango dizut. Pixka bat, mendira hurbiltzen garenean, askatuko dugu pixka bat korrika egiteko txakurrak, bale? A ber, ezin dugu izan etxean sartuta, bale? Eta gero, utzi behar diogu pixka bat korrika egiten, bale? Hori ez dago oso ongi, baina mendira hurbiltzen garenean, bale? Askatuko dugu pixka bat korrika egiteko. Ez esan inori, ados? Eta, etortzen bada polizia. Esango diogu, eskapatu zaigula, txakurra. Oso bihurria dela gure txakurra, bale? Bira, bira,
la corriente, porque no quiero que diga la gente, María Cristina me quiere gobernar. Levántate, Manuel. Han cogido el pelo de la oveja. Ve. Ella la ha pillado ahí porque quería. Tienes el vestido para ver y hacerlo mejor.
The sound has so much body.